Aktore honek hainbat antzezlanetan parte hartu du eta eszenatoki garrantzitsuenetan antzeztu du. Gainera zuzendaria da eta bere lanetan euskal kultura bultzatu du. Arteaz baliatu da dolu prozesua gainditzeko helburuz. Diseinatzaile grafikoa da eta musikak garrantzi handia du bere egunerokoan. Txikitan argi zuen oholtzen gainean lan eginen zuela. Gaur Oier Zuñiga aktorearekin eta zuzendariarekin solastatuko gara. Kaixo Oier, zer moduz? Kaixo, oso ongi, oso ongi. Aktorea, zuzendaria eta diseinatzaile grafikoa zara, nola definituko zenuke zeure burua? Guau, askotan etiketak konplexuak dira, ez? Ze batzutan eskatzen didate zer zara eta zer egiten duzu eta hau naiz, ez dakit ba naizen edo ez, baina egia da praktika horietan, bizitza jorratzen dudala, ez? Edo bizitzaren bidean hortik noala, ez? Txikitatik gustatu zait, eta egin dut, bai antzerkia, bai margotu, marraztu, eta ez dakit oso uste dut dela behar dudan zerbait, baina baita ere, bizitza honi edo mundu honi egiten ahal diodan ekarpenik onena, ez? Edo hola sentitzen dut, eta orduan, hortik ibiltzen naiz. Hobe edo okerrago hori besteek esanen dute, baina hortik ibiltzen naiz. Zer antzezlanetan parte hartu duzu? Buf, pilo batetan, ez? Modu profesionalean nik uste dut, eramanen ditut ja 10, 11 urte, beraz, egon dira gauza oso ezberdinak, ez? Denetarik egin dut haurrentzako edo familientzako antzezlanak, helduentzako bereziki, gazteleraz eta euskaraz asko. Esan nuke jardunaren, portzentai handi bat euskaraz egiten dudala antzerkian, ez? Eta, bizitzan ere bai, ez? Baina denetarik, hemen Nafarroan In Extremis konpainiarekin, La Nave Produccionesekin, lan egin dut, Tantxaka teatroarekin, Ados teatroarekin, Arte Drama eta Xutekin, pare bat aldiz, Zaldi Urdina, Lurrez Estali, mila gauza, eta nire proiektu propioak ere garatu izan ditut. Bai. Zer da kultura zuretzat eta zer da euskal kultura zuretzat? Jo, galdera potoloa, ez? Kultura oso kontzeptu zabala da, ez? Baina definitu beharko banu nik uste dut dela, nola begiratzen diogun gertatzen zaigunari eta inguratzen gaituen munduari, ez? Eta batzutan begiratzen diogu artearen bidez edo arte espresioen bidez, eta beste batzuetan, gure tradizioen bidez edo gure ohituren bidez edo gure harremantzeko moduen bidez, ez? Eta guzti horrek, edo hizkuntzaren bidez, eta guzti horrek osatzen du, ez? Kultur sistema bat. Eta euskal kultura niretzat da bereziki euskaraz egiten dena, ez? Eta euskaraz sortu eta euskaraz ematen den, kultura. Batzutan zaila da, ze eta badago hor, ez, engaino txiki bat, ze dantzak adibidez ez du hizkuntzarik, baina irakurri dezakegu agian, gorputz koreografiko horietan, euskaltasunetik zerbait, ez? Edo musikak batzutan ez du letrarik, ez? Orduan, non dago muga, ez? Non definitu euskal kultura zer den edo zer ez den, ez? Horregatik, lehen aipatu dudana, ez? Da, nondik begiratzen diogu inguratzen gaituen horri, ez? Eta horrek egiten du komunitate bateko kultur, jarduera edo, sorkuntza izan edo beste batekoa. Dena den euskarak fikzioan biderik izan dezakeela uste duzu? Noski, izan dezake eta behar du, zalantzarik gabe gaur egun, beti fikzioak beti lagundu dio gizakiari, bere gertatzen zaionaz hausnartzen, galderak pausatzen, esplikazioak edo bilatzen, ez? Eta euskarak horretaz ere behar du fikzioa. Literaturan badugu, produkzio Oparoa, ez, izan dugu urtetan, gaur egun ere, kriston idazleak ditugu, kriston aktoreak, kriston musikariak, eta fikzioa, eta bereziki ikus-entzunezkoen fikzioa, oso beharrezkoa da, ez? Eta gaur egun Euskal Herrian asko produzitzen da, adibidez zinema edo telebista edo, bueno, plataformetarako seriak, baina oso gutxi euskaraz, ez? Eta behar dugu unibertso horretan ere leiho horiek irekita izan. Zaila al da aktorea izatea Nafarroan? <laughs> Galdera, jo, bai, bueno, zaila da Nafarroan eta edonon, nire ustez, ez? Ez da bizitza eroso bat, erosotasuna gustuko baduzu. Eta orduan, nire ustez, bai Nafarroan bai edozein lekutan zaila da, baina oso apasionantea da, ez? Bueno, bizitza hau konplikatua izan arren, ezegonkorra izan arren, uste dut beste leku batetik, nolabait heltzen diogula eta niretzat hori bigarren plano batean geratzen da, ez? Zailtasun horiek nolabait, bueno, hor geratzen dira, ez? Bizitzan gauza zailagoak daude enfrentatzeko, gure sektorea hola inestablea izatea baino. Noski, errebindikatu behar da <laughs> eta borrokatu eta gauzak hobetzen saiatu zalantzarik gabe, ez? Etxean aktorea izan nahi zenuela esan zenuenean, zer esan zizuten gurasoek? Jo, nik kriston zortea izan dut, ze hori txiki txikitatik gustatu izan zait antzerkia, musika, aipatzen zuen nire amak, ia haur eskolan nengoela, Izartegin hemen Iruñan, hezitzaileek esaten ziotela, buah, joan nahi nuen leku bakarrera, hor zituzten txoko guztien artean zela mozorroen eta maskaren txokora, ez? Etengabe jotzen nuela, ja, pues, 2 urte edo nituenean, ez? Horra, ez? Orduan nik uste dut etxean, jakin izan dutela eta ez dut behar izan, ez, deus ere esatea, ez? Txikitatik jakin izan dute hori izanen zela nire ogibidea eta oso modu naturalean eta gainera babes handiarekin, etxeko gertuenetatik hasita, anaiak, aita ama, osabak, bai, ez dut, beti, eta gainera, bueno, fans club handia dut beraiekin, bai. Zelako zortea. Bai, kristona, kristona. Herexia lurra arin bekizu ama antzezlanak dolua lantzen du eta zure esperientzia pertsonalean oinarritzen da. Zer helburu sortu zenuen istorioa? Ba, hau sortu nuen bereziki, bueno, aita aspaldi hil zitzaigun, gero ama, eta sentitu nuen, ez dakit, amaren doluari aurre egiteko nik hainbat praktika artistiko ezberdin jorratu nituen, baina niretzat, modu intimo batean, asko margotu nuen, egin nituen, bueno, gauza ezberdinak, eta tartean, saiatu nintzen esperimentatzen bestelako erritu edo dolu praktika batzuk, ez? Nolabait doluan transitatzeko. Eta momentu batean heldu zen, zeinetan pentsatu nuen agian bazegoela zerbait oso unibertsala, noski, dolua denok bizi ez badugu, biziko dugu, ez? Gertuko norbaiten heriotza, eta bazegoela zerbait, bueno, besteekin eta komunitatearekin partekatzeko, ez? Eta hor, hasi nintzen, pentsatzen gehiago eszenarako dispositibo batean, baina ez antzezlan ohiko batean, baizik eta, bueno, dispositibo poetiko bat zeinetan, konpartitzen ahal genuen publikoa oholtza gainean eta bertan geundenak, bidai bat, agurra esateko edo agurra bizitzeko edo doluan barna, hori, askotan galdera gehiago pausatzeko, ez, horretarako balio du edo horretara bideratzen gaitu askotan, arteak, ez? Eta bueno, hori hor sortu genuen, eta bidelagunak bilatu nituen, argi nuelako bakarrik ez nuela egon nahi ere oholtzan, ez? Eta hola sortu zen Herexia, eta oso bidai ederra, askatzailea eta osatzailea izan da, bai. Nola eragin dio doluak aktore eta zuzendari gisa duzun ikuspegiari? Agian ez hainbeste, urduritzen edo antsietate hori nolabait, lurrera ekartzen, ez? Eta bereziki nire praktika maitasunetik egiten eta maitasunez egiten. Uste dut oholtzan ematen ahal dugun gauza handiena da, nahiz eta gauza oso tragiko bat interpretatzen egon edo haserrealdi bat interpretatzen egon, baina maitasunez egitea eta maitasuna transmititzea. Emozioak garrantzitsuak dira antzezlanetan, ez da? Oso, bizitzan oso importanteak dira, baina material sensiblearekin lan egiten dugunontzat, bai arte plastikoetan, bai musikan, bai dantzan, bai zineman, bai antzerkian oso oso importanteak dira. Diseinatzaile grafikoa zara, zer da zuretzat ilustrazioa? Denbora pasa edo lana? Bai, biak ere bai, ez? Baina lana batzuetan, ze bat, enkarguak ere jasotzen ditut eta egiten ditut, eta beraz ordainsari bat, diruzko ordainsari bat izaten dut, ez, normalki. Baina asko gustatzen zait, hori, paperaren amildegi horretan murgiltzea, ez, paper zuriaren amildegian, zeinetan ez dagoen deus eta mundu imaginario bat jarri behar duzun hor, askotan bakarrik kolorea eta marrekin, ez? Eta horrek pff, eramaten zaitu, bestelako, mundu paralelo horiek sortzea, antzerkian bezala edo musikan bezala, ez? Errealitate paralelo batzuk sortzera, bilatzeko hor, beste inkognita batzuk edo topatzeko beste galdera batzuk. Eta musika eta jotak ere oso garrantzitsuak dira, zergatik? Ez dakit, nik tradizioekiko beti izan dut harreman estua, etxetik hasita, aita dantzaria zen, eta gure tradizioak oso oso, eta ni ere dantzaria izan naiz, eta musikaria, eta oso gertutik bizi izan ditut. Eta ziurrenik jotek ez zuten nireganako arreta handirik, baina uste dut jotek badutela, indar berezi bat, eta indar hori, oinarritzen da badela herriak egindako poesia, ez? Zeren transmititu dira ahoz aho, askotan oso, edo gehienetan oso letra sakon eta poetikotasun handiarekin, eta badira jakinduria popularra, baina aldi berean, mezuak, transmititzeko oso praktika egokia. Kantatzea beti gustatu zait, eta uste dut gainera, nolabait ebatsi egin digutela jotaren zati bat, ez? Agian, jotaren salbaziorako egon da, edo beste arrazoi batzuengatik egon da, jota beraren enkapsulazio bat, edo bai, klitxe, komila guztiekin, ez? Klitxe bihurtze bat, eta jotak behar du kalea, behar du herrikoitasuna, eta behar du, bestelako bide batzuk, ez? Eta jota edonork kantatu dezakeela erabat konbentzituta nago, eta entzuten baldin baditugu, nik zer dakit, Raimundo Lanasen jotak, ez, grabatuta dauden gutxi horiek, beste kantakera aske, indartsu eta potente bat zegoen, ez? Agian gaur egungo enkapsulazio horrekin, ez daukan hainbeste zerikusirik. Oier, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko zuei, plazer bat izan da eta hurrengora arte, bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.